importantea de birziklatzea pertsona objeto bihurtzea. Ez? Komunikazioan askotan ematen da hori. Eta inkluso komunikazioan ematen danean horrek gero eragina izaten du, gogoratzen duzuelen adimen globalaren eskema, pentsamendua, sentimendua, ekintza eta esaten duguna, ez? Ba, esaten dugun horretan batzutan egoten da pertsona parian daukagun pertsonaren edo aldamenean daukagun pertsonaren objektu bihurtzea, ez? Objektu bihurtzen badugu pertsona, horrek errezten du pertsona horren kontrako erasoak egin ahal izatea errezago. Ez badugu pertsona konsideratzen, objektibalizatu egiten badugu, askoz errezagoa da erasoak egitea. Pertsona bezala ikusten badugu, zailtasunak izango genituzke pertsona horren kontrako erasoak egiteko. Vale? Osea que, eta hainbat eta hainbat momentotan ikusten dugu emakumeok gure irudia objektibalizatuta. Ordan, hainbat eremutan agertzen bada hori, hainbat irudietan egibatzea, nolabai legitimatu egiten du gero pertsona oi objektu bezala tratatu izatea. Bai, simbolikoan denok barneratzen dugu hori. Eta gero eta gehiago gizonezkoen irudiak ere objektibalizatu egiten da, eh? Baina hor be beste modu batean. Kontsumoa da hor agintzen duena eta hor horretago